Bereziki eskatzen duen gai bat ekarri digu Arantxak oraingoan. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo. Bullyinga. Bai, joan den astean eman zizkiguten Jaurlaritzak eman zizkigun datuak, eta datu horien arabera joan den ikasturte osoan 121 kasu egiaztatu dituzte. Salaketak edo susmoak 500 izan ziren, baina ikuskariak nunbait 500 horiek ez dituzte baieztatu. Baina 121 horrek esan nahi du aurreko urtean gertatutakoa bikoiztu egiten dela. Eta Jaurlaritzak pentsatzen du ez dela berdinen arteko erasoak ez direla ugaltzen dela salaketa, hori uste bat da, hori pentsatzen dute, hori ezin da frogatu. Seguru kontzientzi gehiago dagola, baina ez nahikoa. Ze niri iruditzen zait, eman dizkiguten datu horiek izugarria saldagarria direla. Eta gizartea ez da saldatu. Pisak nota txarra jarri zizkigunean, batetik eta bestetik, sindikatuetatik, gizartearen gandik adituak, unibertsitateak danak. Pisak nota txarra jarri dizkiguten. Hori egia da, bai. Gizarteak erantzun bortitz bat emantzun. Gero ikusiko dugu zertan gauzatzen den. Baina kasu honetan, pasadira, datu horiek inungo, ez dakit, arreta piztu gabe. Ez duzu ikusi erantzunik? Ez dut erantzunik ikusi, eta iruditzen zain niri kontu hau izugarri kezkagarria. Ze badakigu tratutxarrak etxean, emakumeei egindako tratutxarrek hildako asko sortzen dituztela, baina eskolako eraso hauek kaltetzen dute jendea, mintzen dute jendea, batzuk bizitza osorako eta batzuk suizidioraino eramaten ditu. Orduan, hau da, gizarteak beste behin ere beti aldatzen gera puntu berera, ez da, gizarteak eman behar dio erantzuna. Baina, klaro, hemen dira, 121 kaltetu. Kaltegile, 3-4 bakoitzeko. 200 kaltegile. Baina, kaltetu aurre edo gaztetxo bakoitzak, ditu gutxinez 20 gelakide. Orduan, 121 bider 20 beste gelakoak enteratzen ez badira, eta gauza hauek askotan, sarritan gertatzen dira, bai interneten, baina eskolan gertatzen diranean, gelatik kanpo gertatzen dira. Orduan, pentsatu diteke, aldameneko gelakoak ere ikusi dutela zerbait. Gelakideak bakarrik kontutan hartuta 2500 ateratzen zaizkigu. Ditugu 2500 lekuko ikusten dutela... Lekuko isil, hori da. Hori, eta ez dutela ezer esaten. Zure kontakizuna moztu zapurtxuet, Arantxa, baina geu eskara izan? Zure gelan da nire gelan ez dagoen etorain izenak eta bizena jartzen ditugu? Hau zaten dizut, bestak beste gara... Nire gelan ez dut jartzen, baina nagilan, ez dakit, gertatuko zandanik ez nuen ikusi. Aurrekoen gure ikastolaren urte hurrena zan, eta gelak abatu ginen, eta esaten, zema falta da, eta hau falta da, eta hau falta da. Eta batek esan zidan, honeko zoro itzapen txarra duelako ikastolako urtiena. Zeba? Oso zoriontsu izan gara eta desan, zu bai? Bai. Eta gero berbetan hasi, kastera egiten genion, zerrez, aiba. Bai, baina oso normala zan, beti bat egon behar dalako ordaintzen duena. Normala hor gurasoak ere sartzen dira. Ze, Jaurlaritzak esan digu, kasu honen berri lortzen dutela gehien bat aurrak edo gaztetxoak etxean esaten dulako eta gurasoak eskolara jotzen dulako. Lekukoen gandik ez du inork ezer ikusten. Edo esaten diegu, gurasook esaten diegu, zu esartu saltzatan, justizia baino lehenago dago zure bizkarra zaintzea, eta kaltegileek, erasogileek, sinistarazten dute, horren berri ematen duena kontakatilu bat dela, txibato bat dela, eta aurrak... Inork ez du hori izan nahi. Txibato izan nahi, baina aurra hauei, esplikatu hartzaie, ez dela hola. Gehiagikeria bat dela. Gehiagikeria bat dela, eta isildik gelditzen dena konplizea dela, hori esplikatu behar diegu helduok, nahi badegu gizarte
ez dakit nola esan, txukun bat, gizarte sano ez dakit, baina tira, Baina ez oso hain ohitura gaixo. gutxi daukagu bestearen tokian jartzearena. Bai, hori da, eta normalean, nik ikusi ditudan kasuetan, aur kaltetuen familiak, badakite zertaz biltzen dira gurasoak gelan eta irakasleak esan dezake gauza batzuk ari dira gertatzen, kaltetuenak badakite, danak dakite. Kaltegileenak inork ezaki. Eta lekukoenak ez dare. Baina gauza hauek irakasleek esaten dutenez, ez dira gertatzen normalean irakaslea aurrean dagonean, gertatzen dira gela batetik bestera pasatzen diranean, edo gertatzen dira patioan, edo gertatzen dira gimnasioan. Baina hori da, hain zuzen, Finlandiatik ekarritako kiba sistemaren funtsa. Aur bati min ematen zaionean, gela osoari ematen zaio min. Eta hori da... Eta ez egin protokolo horiek aktibatu, Bai, esango dugu. Jaurlaritzak esan digu, urtea bukatu baino lehen plan bat plazaratuko dula honen kontratanik dudarik ez daukat, azken urte hauetan irakasleak ere, balen ikusten ez zituztenak ikusten dituztela, baina gelditzen zaizkigu lekukoak. Lekukoak aktibatu egin behar dira. Eta are gehiago, hau gizarte mailan ezarri. Ez da bakarrik eskoletan gertatzen den zerbait edo hor gauzatu behar den zerbait, baizik eta aktitude hori, gehiegikeriak egiten ari den hori seinalatzarena eta kaltetuari babesa ematearena hori egin daiteke beste esparru batzutan, ere? Bai, eta gainera ez da gertatzen eskolan bakarrik. Dirudinez, edo, en fin, gertatzen da, kirol taldetan, gertatzen da, aurrak eta gazteak biltzen diren edozein puntutan, baina joera hori beti egongo da baton bat min eman nahi duena, aztertu beharko litzaketa hori egiten da, kaltegileak zer duen, ze motxila daraman bizkarrean, zergatik egiten duen hori, kaltetuari laguntzen zaio, baina gelditzen zaigo hor kopuru haundina ditugu, hori ez da isiltasuna, hori isilkeria da. Gainera, ez du zergatikan aurre edo gaztetxo horrek gela guztiaren aurrean mitin bat sartu behar, baina jonditeke irakaslearen gana, edo eskolan konfiantzako edo zeinen gana, irakaslea ez bada ere, edo gurasoen gana, baina guk esan behar diegu aurrei, ezin dutela isilik gelditu horrelako zerbait ikusten dutenean. Ze bestela jai daukagu. Bai, eta badago beste eraso mota bat gora egiten ari dena, eraso virtualena edo... Bai, euneko... Internet bidez egiten direna, naiz eta agian horrez jakin norari den erasotzen, hori ere salatu egin beharra dago. Hori ere bai, ze, klaro, lehen, tresna hau edozinen eskutan egon baino lehen, eraso hau bukatzen zen etxeko atia iztentzen unean. Sartzen zinean etxean, iztentzen unatia eta hor libre zeunden. Baina orain ez, orain zure gelaraino, zure oheraino heldu diteke. Baina badaude telefonoak, hau ez da, segurasko aurrak eta gaztetxoak ez daude momentu honetan ikusten, baina zabaldu da eskoletan telefono bat, izenik eman gabe salatu ditekena, baina nik deia egin nahi nieke gurasoei. Esan diezaiotela aurrari, ezin dutela hori onartu. Bestela, ze gazte ari gera ezitzen. Bestela ze gizarte ari gera ezitzen. Eri irutzen zait eskandalosoa eta ez dut ulertzen zergatikan emakumeen kontrako tratu txarren kontra bezala, uholde bat datorrela horren kontra, uholde bera behar dugu, osatu eskolan tratu txarra jasotzen dituzten aurren inguruan. Edo nola ere, hor adituak keska beretsuarekin datoz. Alegia, jendea bai ateratzen dela erasoak eta bortxakeria matxista salatzera, baina salaketa jartzerakoan, askotan gertukoek ez dutela egiten. Naiz eta jakin pertsona
Bai, hori ari dela bai. bortxakeria matxista jasaten. Usten dute biktimaren esku salaketa jartzearen erabakia, eta hor ausardia gehiago eskatu zieten ingurukoei, beraz, hau aplikatu daiteke hemen ere. Eskolan olako zerbaiten aurrean isilik egoten ikasten dunak, ikasten du isilik egoten bizitza osoan, alor guztietan. Orduan, isilkeriak gaxotutako gizarte bat nahi badugu, listo, jarraitu dezagun horrela. Hausnarketa interesgarria, gogoeta interesgarria esaten zenuen, ez da, ikusi beharko delako, nik badaukadalako sentsazio komunikabideetan eta hitz egiten dugula, honi buruz, lehen ez genuela horren beste hitz egiten bebai, guraso bat izan da, detektatzeko isilik dau, ez ze pasatzen da, esaten duzuna, zuk etxien detektatu dezakezu, baina besteen komentarioekin, bestelako gurasoek ere adi egon da, nik uste dut honelako agenda gainean dauden gaiak direla dagoeneko, eta gian horrek ere lagundu duela besteak beste bikoiztea salaketa kasu horiek eta etorriko direla gehiago bai, mai gainean jarrita dagoena. Bentsat salatu egin behar dira. Persona batzuk gainditzen dute hori, kontatzen dizute gertatu zait eta gainditu dut, beste batzuk bizitza osoan ez dute gainditzen, ez da umekeri bat, da benetan kalte handia hori sufritzen dutenentzat. Eskerrik asko, Arantxa. Eskerrik asko. Datorren astera arte.